Vale, nahi duzunean, Mikel. Medikuntzaren historiaren pasarte adierazgarri oso. Semmelweis medikoa Longaria da, asepsiaren aitzindaria. Bere garaian, Bienako ospizioan sendabile bezala zegoenean. Erditzeko zeuden emakume behartsuak eskutatu egiten ziren ospitalera eraman ez zitzaten. Nahiago zutelako kalean erditu, jakinaren gainean baitzeuden ingresatzen baldin bazituzten aurberritako sukarrak akabatuko zituela. Pabiloiren batean, ameniko hilkortasuna 96% izatera iritsi zen. Eta Semmelweis sinetzia zegoen kausa ondorio, harremana zegoela, tasa altu horren eta erditzeen zaintzaz, arduratzen zirenak bisekzio klasetik ateratzen ziren ikasleak izatearen artean. Egiaztatu zuen eskua kloruro sodiko soluzio batekin garbituta arruntean jaizten zela amen hilkortasun tasa. Baina garaiko mediku gehienei neurria itxuragabekoa ez ezik apalmendu hutsa iruditu zitzaion. Zer zenura eskuak garbitu behar zituztela esatera. Estatistikak manipulatzeaz salatuta egotzi egin zuten. Amategitik lehendabizi eta bienatik ondoren. Gizajoa eratu egin zen eta emakumeek sukar porperalaz hiltzen jarraitu zuten mundu osoan. Azkenean Pasteurren aurkikuntzek arrazoia eman zioten arte bere teoriari.